gomitagatik. Zaretzat plazer bat da hemen gaur zuekin izaitean, eta plazer bat ere goizuntan entzundako guzia entzuteagatik, eta asko ikasteagatik ere bai. Nahi nuken nire aurkezpena hasi barkamenak galdetuz, barkamenak ze oso kalakariana ez eta demora mugatu aldugu. Eta emana izan zailan konsigna edo ariketa ez da erresa, ipar Euskal Herrian zer begi, Euskalaren gaia hasten direrek aipatzen, hau da, hizkuntza politikak, estatutua, Euskararen ezagutza, erabilera, jarrerak, diskurtsoak, sei gai dira eta bakutsa 5 puntuz bakarrik batza nahiko komplikatua izanen da, beraz, saiatuko naizara ere sobera ez luizatzen. Aperitibo moduan, hizkuntza politikak eta Euskararen estatutua aztertuko ditugu. Ondotik, ezagutza eta erabilera, bereziki iragan udan aurkeztu diren inkesta soziolinguistikoaren emaitzak aurkeztuko ditugu, baita kale erabileraren datuak, eta desertan moduan Euskararen inguruko jarrerak, Euskal Herrian zertan diren okatzeko, eta diskurtsoak ere bai, geroz eta garrantzia handiagoa jokatzen duen mundu bat baita. Joan etorriak egingo ditugu, aldi guziz errealitatea eta etorkizuneko egonken artean, pixkat perspektiba emaiteko ere mundu bakotxari eta ez datu soirak aurkezteko gisa. Eta saiatuko gira elbizain bat optimista izaitean, ez eta Euskaldunak giren eta nahiago dugun pesimistak eta kritikoak agertu, saiatuko naiz datu optimista batzuk ere azaleratzen eta giltza batzuk transmititzen zuei Ipar Euskal Herriko egoera hobeki ulertzeko. Botako dizudan lehen giltza, pixka bat molde zilikatzailean botako dut, baina iparraldea ez da lurralde bat. Iparraldea 3 lurralde dira, Lapurdi, Baxa Nafarroa eta Zuberoa, 3 provintzia beraz dira, bakotsak bere hiriburua dauka, iparraldeko hiriburua ez da Baionan, bakotsak badauka berea. Eta Euskararen ikuspuntutik, errealitate anitza osatzen duen eremu bat da. Badeko alde batetik Lapurdi erdi urbanoa, Lapurdi kostaldea biziki urbanizatua eta barnekaldea gehiago landa eremu bat batera kontsideratzen duguna. Baxa Nafarroa, laborantzaz bizi dena eta oraindik familia transmisio azkarra duen lur eremu bat da, lurralde bat da. Eta Siberua erdi bukolikoa, irudi romantiko hori bat dugu denek, eta Euskara mailan, bai Euskalki aldetik, bai errealitate soziolinguistika aldetik, berezitasun handiak dituen lurralde bat da. Erraiten nuen molde zilikatzailean, baina ez hainbeste goizuntan onera iritsia entzin, goizeko bertzetako albistegian, Euskal Irratian, entzuten duen Frantziako gobernua hasi zela presoak hurbiltzen iparraldeko presondegietara eta Montmartreneko presondegea aipatzen zuten. Montmartren, Ipar Euskal Herritik ordu bat terdigal da autoz. Beraz, Montmartren ez da Ipar Euskal Herrian, iparraldea ez da provintzia bat eta Montmartren behar bada etorkizun urbil batean anexatuko dugu, baina zuek urboz lehenago anexatuko duzu. Beraz, bat dugu den da. Az gaitezen beraz, aipatzen hizkuntza politika publikoa. Ongi ulertzeko zertan diren Ipar Euskal Herrian, azaldu beharko nuke frantses administrazioa zer den, zentralismoa zer den, jakobinismoa zer den, hau da ideia biziki frantses bat, eta Frantziak duen kultur uniformizazio funtzioaren zer den. Hortarako demorarik ez dugunez, pixka bat konparaketa gisa, Ego Euskal Herrian hizkuntza politikak garatzen hasi ziren duela 40-50 urte eta baduzu 50 mende erdi bateko ibilbidea, gibeltasuna, emaitzak lortuak dira, politika publikoak berrituratu dira emaitza horren arabera eta bar. Ipar Euskal Herrian hizkuntza politika publikoa obratzen hasi da duela 10 urte bakarrik. 2006 urte arte, nahi du 21 mende hasiera arte, etzen obratzen hizkuntza politika publikorik. Eta hau kontutan hartza biziki importantea da, Euskararen handiko lana hasi baitzen, 50. hamarkadan, bizkunde kulturalarekin, gero sortu ziren ikastorak, gau eskolak, udalekuak, 86an, ez duela 20 urte pasa, Euskararen irakaskuntza hasi zen, sail elebidun publikoan. Baina kronologia bukara hortara dator Euskararen erakunde publikoaren sorrera. 2006 aintzin,
ez estatuak, ez departamentuak, ez erriko etxe nagusienak, ez zuten politika publikorik garatzen Euskararen alde. Beraz, lehen egan dugu optimistak girela, 10 urtez bide asko egin da, baina 50 urtez eta 100 urtez immobilismoa handi batean bizi izan dira eta horrek ikaragarrizko kaltak ekarri ditu bereziki eskola eta familia transmisioaren. Beraz, orain lehen fasean kokatzen dira, hizkuntza politika egituratzen hasten da, esperimentazio fase batean dira, eta gaur egungo argazkia, Euskararen ezagutza, jarrera eta guzia, ez da botere publikoen lanaren ondorioa, baizik eta kronologia hortan ikusten dugun militante guzien lanaren ondorioa. Ikastolak ez bat ziren sortu 1979an, gau eskolak 1991an eta bar, hainbeste aur eta heldu ez ziren euskaldun dugu. Beraz, hau oso importanta da erraitea, gaur egungo argazkia, orain plantatuko dizuedana, da elkartegintzaren, euskalgintza sozialaren lanaren emaitza. 2006ko datuak eskuartean ditugu, eta datorren inkestazio linguistiko hemendik 5 urtera eginen da. Hemendik 5 urtera bai hasiko gira botere publikoen lanaren emaitza sentitzen Ipar Euskal Herrian. Baina gaur egun arte ez. Ze 16 urtetik gorako iztunak kontutan hartzen baitira inkesta hauetan. Euskararen erakunde publikoan biltzen dira Frantziako maila administratibo guziak, estatua, eskualdea, departamentoa eta herriarteko sindikata. Hizkuntza politikak aipatzen ditugularik biziki importantea da... Horrezak izan paso den. PowerPoint gara eskituko dugu. Biziki importantea da, momentu importante bat kokatzea, 2017ko urtarriaren batean, lehen aldiz bere historian Ipar Euskal Herriak ukandu egitura administratibo bat, Euskal Elkargoa deitzen dioguna. 2017 aintzin, Ipar Euskal Herriak ez zuen geografikoki, administratiboki, politikoki eta bat, ez zuen ezagupen instituzionalik. Duela urte bat eta 2 hilabete, badu bat, eta Euskal Elkargoak hartu duen lehen deliberoa oso simbolikoa izan da. Ez da uraren kudeaketa izan, ez da etxe bizitzaren ingurukoa izan, kulturaren ingurukoa izan, edo herrien arteko kohesioaren ingurukoa izan da Euskararen mailan. Alde batetik, EEP-ri egiten dion diru laguntza biderkatzea, bere ekarpen ekonomikoa emendatu du, eta bigarren erabaki simbolikoa izan da Euskararen gaitasuna berreskuratu duela. Beraz, duela 100 urte borrokatzen dela Ipar Euskal Herria instituzio baten ukaiteko, lortzen dugu hori eta hartzen duen lehen deliberoa Euskararen ingurukoa da. Ez da gutxi eta merezitu horren azpimarratzea. Apirilean, hemendik 2 hilabetera, Elkargoak bere hizkuntza politika aurkeztuko du, zertan lan eginen duen, eta esperantza handia sortzen ari da Ipar Euskal Herri mailan, ze pentsatzen dugu Elkargoak beteko dituela EEP-ek betetzen ezin dituen funtzio batzuk. Zergaitik. Euskararen erakunde publikoan, lehen egan bezala, biltzen dira 4 eragile, estatua, eskualdea, departamentoa eta herriarteko blokeak, eta pisu gehien duena da estatua. Eta estatuak Euskararen kontra, baina beste hizkuntzen kontra ere, kontrako jarrera azkar bat izaten segitzen. Elkargoak izango ez duena. Beraz, perspektiba ederrak bat dira eta notan positibo horretan egon gaiz. Berdin gero operatuko dut, aspektu kritikoa da. Estatututua, zertan gira Euskara mailan. Dakizuen bezala, Ipar Euskal Herrian, Euskarak ez du estatuturik legalki, administratiboki, konstituzioak dio, frantses konstituzioak dio, bere bigarren artikulua berazazilafik. Frantzian hizkuntza bakarra dela ofiziala, hizkuntza hori frantsesa dela erran bedoa. Frantzia zati ezina denez ez dio aitortzen kultur eskubideak gutxiengo batzuei. Beraz, hemen askotan aipatzen den hizkuntza eskubideen kontzeptu unibertsal hori, Ipar Euskal Herrian ezin da aplikatu, beste paradigma batean girelako, eta paradigma horren kontra borrokatzea biziki zaila delako. Eta Frantziak ez ditu nazioarteko itunak izenpetu ere, Euskara bezalako hizkuntzak besteko, bizi behitzeko, edo nahi du sinimo guziak atxamaiten aditu du. Horren ondorioa zer da, jende asko egiten du ofizialtasunik gabe gauza asko egin daitekela. Gehienetan hori diotenek ez dute asko aintzinatu nahi Euskararen gaiarekin. Horren ondorioa da,
de facto, mugatuak diren hizkuntza politikak garatzean mugatuak direla, eta sortzen ditugun dispositibo guztiak euskararen alde edo gehienak prefetaren eta estatuaren oztopoei aurre egin beharko dietela. Eta hau, adibidez, euskararen irakaskuntza aipatzen dugularik, bada Frantziar estatuan lege bat deitzen dena FALU legea, eta lege horrek debekatzen die kolektibitate publikoei ikastolak diruztatzen. Beraz, gaur egun, alkate batek, zinegotzi batek nahi badu, bere herrian ikastola bat diruztatu, ezinezkoa zaio. Beraz, ofizialtasun eza izaiteak, oztopo asko ekartzen ditu. Euskara ez da ilegala, ez da legala ere ez, alegalitate egoera batean bizi dira, eta boronate honaren gainean onarritutako hizkuntza politikak garatu behar ditugu. Hau da, parean dugun solaskideak antzinatu nahi badu gurekin, bagoaz, ez badu nahi, ez goaz. Ez dugu ertxapen nerako gaitasunak. Eta bada, bigarren efektu bat ere da, eta pixkat maltzurragoa dela, diskurtsoetan denek egiten dute bizi berritu bat dela euskara, ondarea, altxorra, ingelesa ikasteko pasaporti bikaina, eta nahi dugun guzia. Baina euskara beti kokatua da korapilo handi baten erdian. Alegalitate egoera horrek emaiten dio dimentsio ez eksplosiboa, gara berritan bizi direlako, baina dimentsio korapilatsua eta bi adibide botako dizkizuet, dula iruzpala goste, hauzapezaren, nire merritzeko euskara teknikaren ez, hauzapezaren jazkariak galdetzen zidan ea legala zen, hauzapezak gutun elebidun bat bidaltzea gau eskolari. Hau da, estatuak ez zuenez gutun hori debekatuko. Beraz, gutun batek ez du izaera ofizialik, eta horrenik hortan gira, korapilo baten erdian kokatzen da euskara. Aipatzen da, baina ez dut uste hartara iritsiko girenik, apiriletik goiti euskarak eskuratuko lukeela ipar Euskal Herrian deitzen dena lurralde estatutu bat. Konstituzioan, 92. artikuluak baimentzen ditu lurraldeak esperimentazio bat zuen egiten. Hau nahiko berria da, ze Frantzia biziki zentralizatua denez, eskualdetan ez da esperimentazio gaitasun hori asko garatu. Bereziki, euskara bezalako gaiak unkitzen dituguenik. Zurrumuruek diote, Euskal Elkargoak aldarrikatuko liokeela euskarari lurralde estatutu bat bere perimetroan. 158 lurralde hauetan. Ni presnaiz palioak hartzeko eta hemenik apirila berriz zokin harrematan txartzeko, baina ez dut uste hartara iritsiko girenik, eta Euskal Herriak segituko duela gutxienez 2022 arte, Macron lehendakari izan arte, estatuturik gabe. Ikusi bai, ezakit ikusi duzen, Kortxikaren kasuan, lehendakariak itxi baitu ofizialtasunaren atean. Beraz, hizkuntza politika publiko berri bat ari da egituratzen, baina euskarak ez du estatutu legalik. Esilista optimista gazi gozo, hortan batzen dugu lehen partean. Hirugarren partera pasako naiz orain, eta aztertuko ditugu titau euskararen ezagutzaren inguruko datu batzuk, zenbaki zopa pisua izan da orain, beraz, lokartu nahi baduzu orain da momentuan, laugarren partean legatzen berriz. Uztaileko inkesta soziolinguistiko hartuko dut oinarritzat. Asko aipatu dena Euskal Herrian eta bereziki Ipar Euskal Herrian da lehen aldiz, 20 urtez, Ipar Euskal Herri mailan hiztunen odol ustea gelditu dela. Konkretuki, 2011an, 51.000 eta 100 hiztun zeuden, eta 2016an, 51.000 bost urtez, 200 hiztun irabazi ditu. 300.000 biztanleko lurralde batean. Hau da, biziki datu positiboa zen 20, 30 urtez, odol uste bat izan da. Ez dena faktore naturalei lotua, politika publiko batzuei lotutakoa eta euskarak jasan behar izan duen meskotxu politika baten ondorioa izan da, baina lehen aldiz gure historian, gure azken mendeko historian, hiztunik ez dugu gehiago galtzen zenbaki absolutuetan. Iratzaren nahi baduzu, orain da momentu, hau da interesgarriena. Begiratzen bali badugu diskurtso politikotik haratago, eta perspektiba pixka bat hartuz, Lapurdi, Basen Nafarro eta Siberuan, 5.000 hiztun galdu dira 20 urtez, eta 5 urtez
kanpotik etorritako 9.000 erdaldun bizitzera etorria Ipar Euskal Herrian. Beraz, biziki untsa da, 20 urtez 5.000 euskaldun irabaztea, denbora berean, bost urtez 9.000 erdaldun irabazten direlarik, hor kontraste zerbait sortzen da. 1996an, 126.000 erdaldun ziren, 20 urte berantago, beraz gaur egun, 175.000. Egan nahi du, azken 20 urteetan, Ipar Euskal Herrian irabazi ditugu, nolabait, 40.000 erdaldun. Beraz, 5.000 euskaldun irabazten ditugun adiguziz, 40.000 erdaldun irabazten ditugu. Egoera hau da, eta baina irabaziko dugu, egoera hau da ere. Eta denez zenbaki absolututan neurtzen ere, ze euskara praktikatzeko, erabiltzeko, karrikan erabiltzeko masa kritiko minimo bat behar dugu. 20 urtez, iztun proportzioa apaldu da ere asko. 26 izatetik pasak dira, 20 Eta erena, lugalde batean, biztanleriaren erena ez bada euskalduna, norrekin mintzatuko gira euskaraz. Eta hau ez da bakarrik Baiona handi miarritze eremu erdaldunean bukatzen, baina geroz eta eremu zabalagoa irabazten ari da fenomen hori. Ego Euskal Herriarekin alderatzen baldin badugu, desberdintasun nagusia da adin piramidearen bi puntetan kokatzen ditugula guk, kokatzen direla gurean euskaldunak. Ipar Euskal Herrian, zaharrak eta aurrak dira euskaldunak, eta erdian badugu guraso, heldu, multzo handi bat erdalduna dela. Zaitzen ez espezialiste egizetan, baina Aigatxe matxak aizterriko dira, adineko aizterriko dira, eta etorkizun biziki hurbil batean euskararen zamar guzia aur eta gazteengan izanen dugu Ipar Euskal Herrian. Eta hau, erabilera aldetik, perspektiba aldetik, barreratzen dugun ikuspuntuaren aldetik eta abar, biziki komplikatua izanen dugu. Garai batez, Ego Euskal Herrian, euskara bilakatu zen unkibertua dut, funtzionarioen hizkuntza, funtzionari zentriko euskara ikasi behar zen, Ipar Euskal Herrian laizter zen da aurren hizkuntza. Eta heldu bilakatzerakoan, hau da, gauzak erosi hasiko direlarik, lana, ogia zure baitarik erosi, lagun sarerekin bat, unibertsitatean, bizi hori frantzez egin baldin bada, euskara mugatuko da aurtzaren hizkuntza izatera. Beraz, hor, gauza berriak asmatu beharko ditugu, eta pentsatzen dut mugaz gainiko harreman hauek berriz aktibatu beharko ditugula gazte hauek perspektiba batzuk eskaintzeko. Euskararen ezagutza gaur egun transmisio eta izpide gaur, bereziki basatzen da eskolaren bitartez. 2004 eta 2006 bitartean, 21 elementun berri sortu dira Ipar Euskal Herrian. Hau biziki datu positiboa da, eta gaur egun aurren 20ak ikastetxaren bitartez, euskaraz, zertxobait ikasten du. Duela 20 urte ez ginen bat ere kopuru hauetan. Baina horrek zer egan nahi du. Gaur egun, Ipar Euskal Herrian haunitzen den aurren kasik 70 baino gehiagok, ez du euskararik ikasten. Eta ez badu ikastolan ikasten, ez uste izan familian ikasten duenik, zelen aipatu dugun utsezko beramaldia, gurasoak ez dira euskaldunak beraz. Beraz hor, sortzen ari giren beramaldi berriaren 20 biziki optimistak baldin badira, euskaldunak bilakatuko da. Beraz hor, etorkizuneko erronkak aipatzerakoan, beharko dugu helduentzat alfabetatze, euskalduntze bide hori errestu eta molde masiboan, baina aurrentzat ere ireki beharko dira kanal berri batzuk masiboki euskalduntzeko aur hauek, zez baitu aurrak gaur dugun euskalduntzat, 2050an, jarri du oraindik urte askotara, oraindik euskaldunen proportzioa 20%tik 15%ra lehotxiko da, da perspektibek dioten. Beraz, etorkizuneko erronkak, euskararen ezagutza mailan, transmisioaren kanalak indartu, azkartu, ireki, bereziki eskola munduan, eta helduen alfabetizazio euskalduntze estrategia hauetan, bide guziak errestu beharko ditugu, nahi badugu masa kritiko minimo batera iritsi. Nahi nuke optimista izan, baina ezagutza aipatzerakoan oso komplikatu da, eta erabilera oraindik gehiago. Ipar Euskal Herrian,
sekula neurtu ez den erabilera indizerik aparena neurtu da 2016an. Kaleko erabileran elkarrizketen 5% bakarrik euskaraz entzuten da. Baionan adibidez, gehienak Baionan zerratzen duzue, espainola gehiago entzuten da euskara baino. Lurraldean arabera desberdintasun handiak dira, eta Ipar Euskal Herrian gertatzen dena, Ego Euskal Herrian gertatzen denaren alderantzizkoa da. Hau da, euskararen ezagutza handiko eremuetan, euskararen erabilerak gora egiten du. Eta ongi ulertu badut, Ego Euskal Herrian alderantzizkoa da. Euskararen agenasunetan, euskararen ezagutza handiko eremuetan, azken 5 urteetan, kale erabilera apaldu dira. Beraz, hor badugu optimista izaiteko datu bat. Hau da, Baxenakakoan eta Lapurdi barnekaldean euskara gehiago emaiten da, bikain. Eta gainera, karrikan gehiago erabiltzen da, oraindik bikainagoa. Beste datu positiboa da, aurrak sartzen direlarik interakzioetan, euskara 2 aldiz gehiago erabiltzen dela karrikan, aurrik gabeko interakzioetan baino. 3. berri positiboa, eta 4. berri positiboa, berrizatzen baiten badut, da, aurren arteko euskararen erabilerak 10 urtez 4 puntuz gora egin duela. Beraz, esperantza iturria ere, gazte belaunaldi hauek euskara erabiltzen dutela egin batean karrikan, eta goruntz tiratzen dituztela ere haien gurasoen hizkuntza ohiturak. Eta hau nahiko datu positiboa da, eta bukatzeko euskararen erabilerarekin, erabilera ere muak goizotan aipatzen ziren bezala, familiar eta lagun artean mugatzen dira, eta saltokietan administrazioan bankoan eta euskararik ez da erabiltzen, hori da datu hauek diotena eta egunero ikusten aldera. Etorkizuneko erronkei buruz, lehen aipatu dugu adin piramidearen 2 puntetan kokatzen direla euskaldunak. Hau da, euskara etxean eskuratu duten zaharrak eta eskolan euskalduntu diren aurrak. Biek, zaharrek eta aurrek, hizkuntz gaitasun erabat desberdinak dituzte. Helduek gaitasun komunikazionalak dituzte, espontaneitatea, jarioa, humorea egiteko aukera, euskalki azkarra eta nahi dugu guzia. Baina, eraberean barneratua dute, estatuaren gatik, euskaldun izaitearen lotxa hori eta ez dute transmititu haien seme-alaben. Eta hor, datoz, gazte belaunaldi berriak. Gaitasun komunikazionalak ez dituzte hainbeste garatuak, baina badituzte gaitasun tekstualak. Irakurtzen, idazten, bertsoak egiten, olerkiak ulertzen, literatura irakurtzen badakite. Baina bi belaunaldien artean, komunikazioa biziki zaila da, zaharren fede txarra badelako ere, batean, baina ez dugulako lortu ere ekitzen Ipar Euskal Herrian, bi hiztun perfilen arteko zubiak ere ekitzen. Eta espontaneitatea eraikitzen ahal dela konbentzituak dira eta bide hauek jogatu beharko ditu. Ze aur bati euskarak transmitzen bat zaio ikastolan, eta ikastolatik ateratzean aitatxe ematxek irreiten maiote ez duela euskara berrina emaiten, eta ez duela berekin hitz egin nahi, hor motivazioan txikulako galera izan da. Beraz, espontaneitatea eraikitzeko bideak asmatu beharko ditugu eta hor biziki importanta izan da. Bosgarren puntua, jarrerak. Euskararen aldeko jarrerak apaldu direla ikusten dugu inkesta sozio-linguistikoetan. Ez naiz datuetan sartuko, ez da biziki adierazgarria, ez da biziki interesgarria. Behar da, hau lotzen alda hizkuntza politikak berez funtzio eraldatzaile bat dutelako eta jendarte batean aldaketa bideratzen dugun aldi guziz, krispazio batzuk agertzen direlako ere noiztenka. Beraz, zertxobait agertzen hasten da, 5 minuta baizik ez zaidanaz gelditzen, ez du sakonduko sobera atal hori, diskurtsoen inguruko atala gehiago garatzeko. Ipar Euskal Herrian, gaur egun, eta 6. eta azken puntua da, eta biziki optimista izan naiz. Gaur egun, Ipar Euskal Herrian, euskararen alde ditugu haizeak. Eraiki da, azken hamarkadetan, euskararen inguruko adostasun politiko bat eta kontsentsu sozial bat. Azkarrarenik ez dute garen, baina gaur egun, Nafarroan ez bezala adibidez,
ez da Euskararen kontrako diskurtsorik entzuten Ipar Euskal Herrian. Ez edabideetan, ez diskurtso politikoetan, ez gurasoen bilkura publikoetan, ez dira entzuten, espazio publikoan ez dute tokirik Euskararen kontrako diskurtsoek. Horrek erramain ote du denak alde diren eta denek alde egiten duten Euskararen alde diren ez dut uste, baina gutxinez haizak alde ditugu. Beraz, haizak alde ditugunez, haizeak erabili behar ditugu konkista estrategia batean kokatuz gure buruak eta albezain eremu sozial berriak irabaztera. Biztanleriaren ehuneko 80ak gaur egun Ipar Euskal Herrian ez du Euskara ulertzen, ez du Euskara emaiten, ez du Euskara ikasten. Ehuneko 80ak. Beraz, eremu berriak irabazi behar dugu eta gaur egungo adostasun politiko, sozial eta hori erabili behar dugu eremu sozial berri hauek irabazteko. Bi estrategia baina, edo gaur haizeak alde ditugu eta bagoaz zerbait irabaztera, edo kontsentsu sozial, politiko hori ezagusteko beldurrarekin, urratska, txikika, pixkanaka, demorarekin aintzinatzen saiatzen dira, eta haizeak itzuliko dirarik, orteko gira, ez girela askifitea aintzinatu beraz. Orain da, uste dut, lehen partean aipatu dugun bezala, hizkuntza politikak berrigituratzen ari diren momentu hortan, Euskararen aldeko jarrera gehiengoan den garai hortan, diskurtsoak alde diren garai hortan, orain da momentua konkista estrategia hortan emaiteko eta eremu berriak irabazteko, joiteko. Erronka handiena ez da Euskararen kontra diren erdadunak Euskararen alde eramaitera, hau alferikakoa da eta hau ez da Ipar Euskal Herrian mintzat ez da gure estrategia izan behar, ustez. Estrategia nagusia izan behar da Euskararen alde diren guziak Euskararen alde egitera pasatzera. Hau da, elebitasunaren autua egiten duen gurasoa lagundu bere aurra urnago eramaiten. Euskaltzalea den erdaldun hori euskaltegiko biderat eramaiten lagundu behar dugu. Erdalduna den euskaltzale hori komertzio baten jabetena, adibidez, Euskalduna izan gabe ere Euskararen aldeko gauza asko egiten dituela, komentzitu bat dugu. Hame dut, desmartza proaktibo batean sartu bat ditugu Euskararen alde ditugun auzo, kideak, bizikide guziak, Ipar Euskal Herriko gehiengoa, ala baita, eta modan den aktibaztze, alduntze eta hori guzia, Ipar Euskal Herri mailan, hortara bideratu bat dugu. Adibide bat hartzearen, guraso guziek haien seme alabentzat oberena nahi dute. Eta hortarako gogoetak eta jarrera koherentak eramaiten dituzte. Egun pantailekilako dependentzia usteko, lege batzuk finkatzen dituzte haien etxe barnean, goizetan pantailarik ez, gauan pantailarik ez, eta bi ordu baino gehiagorik ez, adibidez. Edo gurasoek haien seme alabentzat nahi dute janari ekologikoa bakarrik erosi. Beraz, bekin dira denda ekologikoetara eta beraiek sokolatzen dute eta bat. Baina guraso gehienek, nahi dut haien aurrak euskaldunak izaitea eta garetzen dugu elik egiten duten horretarako, badik egin dut ikastolaren autua eta delegatzen dute euskalduntzea ikastolari. Gero, horren begiran, jarrera gehiagorik izan gabe eta hor uste dut bat dugula zerbait egiteko. Irabazi dugun eremu bat da, baina gora-gora eman bat. Diskurtsoak eta bar, hortan laguntzen aldaituzterako. Konklusio moduan, Ipar Euskal Herri mailan, ere, Euskara bide gurutze batean kokatzen da, hizkuntza politika berri bat diseinatzen ari da, eta ondoko hilabeteetan definituko da nork hartuko duen hizkuntza politikaren lidergoa, Euskararen erakunde publikoak edo elkargoak, eta lidergoa baino importanteagoa, zein intentsitaterekin bizi berritu nahiko duen Euskara ondoko hilabeteetan. Eta bai lidergoa, bai intentsitatea ertxiki lotua da mugimendu sozialek, guk euskalgintzak finkatuko dugun presioa. Gaur egun oraindik hizkuntza politikaren erregaik handiena presio soziala baita Ipar Euskal Herrian. Banituan nola konklusio moduan iruz palau provokazio botatzeko, baina ez dut demorarik, behar bada justu eskertu hau bezalako momentuak,
Ipar Euskal Herri mailan ez baitugu, goizutan entzunut jardun titisa edo konzeptu hori, ez dugu guk gogoetarako eta jardunaldiletarako espaziorik ez eta formakuntzarako kulturarik. Alta, konbentzituak gira, badugula asko ikasteko Ipar Euskal Herrian, Hego Euskal Herritik. Bai, 50 urteko ibilbidea duzuelako, bai, unibertsitateak dituzuelako, filologoa, hizkuntzalaria, eta bat, esperientzia biziki berak garatzen dituzuelako, ikusi dugu antzerkiaren inguruko esperientzia hori edo. Badugu gauza asko ikasteko, baina, uste dut ere gaurko testu inguruan, Hego Euskal Herriak badula asko ikasteko Euskara mailan ere, Ipar Euskal Herriaren gandik. Eta ikusi dugu bake prozesuaren inguruan nola lupalde txiki batek komplexuz betea eta gatazka armatua guretik ezagutu ez duenak, nola aukera pauso handiak eramaiten dituen bake prozesua bezalako gai kolaboratsu batean, uste dut Euskararen gaian ere badugula zerbait partekatzeko. Eta gaur egun eraikuntza nazionala edo mugaz gainiko harremanak edo kontzeptu guzi hauek pixkat lokartu diren garaietan interesgarri iruditzen zait espazio berri batzuk idekitzea, ze Euskararen herri horrek mugarik ez du, baina Euskararen aktoreak bai baditugula mugak. Funtzio publikoaren lan egiten dugunak, edo elkarte munduotan ere bai, eta beraz, azken provokazioa dutatzen albanu, hau litzateke zubiak eraiki ditzagun, batak bestaren gandik asko baitugu ikasteko Euskararen normalizazioa egisteko.